Lasai. Lasai, Tanto verde hai. Tanto verde
Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa txipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Prinsipioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi. Ongi etorriak, hemen gaude Urdazubi Urdaz herrialdean, hemen fronterako muga-mugan. Beti hartzen dugun bezala Urdazubi Zugarramurdi independiente, Baztanetik kanpo dagoen herria ahaztu bat. Eta orain txati gara, Suzirekin, herriko bestak, lehenik izan dugu bota luzeko partida bat, hemengo ohitura dena, hemen iparraldeko pilota mota desberdin bat, bota luzea. Eta horrekin hasi gara, eta orain txupinazoa eta afari bat, herri afaria. Bihar hortzeguna bezala, hasiko gara meza nagusiarekin, horren ondotik, bagin ondantza ekitaldi bat, azkenean bertan bere dutzi behar izan dugu, ezin izan dugu talderik lortu, sasoia dela eta bertze sorpresa bezala, azkenean izango dugu magia ikuskizun bat, hemengo Javi Guarre Parkeko mago ikaragarri honekin, alako ikuskizun bat, hori pixka aldatzeko, bestetan bertzen zetan egiten. Eta ondotik aperitiza bat ematen dugu, hemen etortzen diren eta etortzen altzareten guztien dako. Eta hori da beste nasmenta, gero izaten dut azkarrik, herri jokoak egunero, erlako aur joko batzuk eta ba. Hortzilarian egin izaten dugu, labur bilduz beti, bazkariak, emakumeen elkarteko bazkariak, udaletxeko bazkariare, gazten bazkari batzuk. Eta gero bertxopopeo eta lako zer batzuk atzotik zeguna bezala, hortzilarian izaten dugu alako animazio gota batzuk. Larun bat izaten da duen bezala, uniko tentena, zikiro jatea egin. Kalezina eta lako zer batzuk, gero indarra hartzeko beti sagardotei mugikur bat ekatzen dugu, pintxo batzuk eta jarraitzeko giro horrekin. Eta igandean lasai-lasai, bakotxa indarra hartu bezala goizen, lasai duzen dugu, eta goitik beti motordu bat aiarteko izaten da beti beta. Eta gero pilota partida bat izango du, Mikel Goñi, azken epatu zuen erretirada dola urte, baina,
azkenean Urrazun jokatu behar du azken partidetaik, galdetik nun badazpade eta guztu honez ingo zola, hemen agotzeko. Eta berarekin badatzean xala, azantza, eta bertze horai aztu zain hor ginun hori biligara batzuen obertze, eta ziurtatuan hori izango nena barreterataria, baina beti lehen bigarren bainako pelotariun batzuk ikusten bat, eta gero sorgeo bat egiten duen bezala. Eta hoxe, gauero kontzertu batzuk, misikarra, gaurzen txutxino baino izaten behar dugu gurekin, eta animazio asko, eta giro errean, gogo omnitzekin, urte oso egoten gara honen zain, eta horrei lehenbizko txutetzen da zurekin, gogotxu indartxu, eta ea nola joten den dure ezta, eta bakizu, dena konbidatuak.